Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai, ongi etorri gure ostatura. Zer moduz? Ederki, oso gustura. Poste naiz, gela gustatu altzaizu. Bai, asko. Ohea oso erosoa. Probatzeko etzan egin naiz eta ordu erdiko siesta egin dut azkenean. Seinale ona da hori. Bai, oraindik erdilo nago. Kafe bat jarriko dizut, apur bat esnatzeko. Bai, kafe bat hartuko dut. Utsa, ebakia? Ebakia, mesedez, azukrerik gabe. Oraintxe bertan. Nongoa zara? Iruñekoa. Ara, Nafarkasta, orduan. Bai, baina Gasteizen bizi naiz. Hiriburu batetik bestera joan zara. Hori da, lehen Iruñean egiten nuen lan, baina lantokia Gasteizera eraman zuten. Orduan ni ere Gasteizera joan nintzen. Konforme. Tira. Gustura bizi zara. Bai, lanpetuta, baina gustura, bai. Hemen duzu, kafea. Mil esker. Lanpetuta, orduan. Baina gure ostatura ez zara lanera etorri, ezta? Ez, mesedez. Justu kontrakoa, deskonektatzera etorri naiz. Hori da, arrazoia. Mendian ibiltzea gustatzen zait eta horregatik etorri naiz. Bikain, toki aparta dago mendian ibiltzeko. Hartu? Hemen dauzkazu inguruko mendi ibilaldirik onenak. Oso pletak dira denak. Zoragarri, eskerrik asko. Ibilaldi asko dago hemen. Denak egiteko denbora izatea espero dut. Botak jantzi eta banoa. Itxaron, itxaron. Zer? Deskonektatzera etorri zara, espresaka ibiltzera. Hartu kafea lasai gizona. Egia da. Beti presaka ibiltzen naiz. Baina oporretan ez. Aurrena kafea, gero-gerokoak. Horrela bai.